Kaixo, jogurina bora banaiz, beira nolekin nagoen, Pirritz, Porrotz eta Marimototzekin. Egon naiz beraien ikuskizunean, bisitantzan ikuskizunean, eta bakarrik berai ezatea, mila esker benetan, gonbidapena gaitik. Eskerrik asko zuri, eman ta jasota eman elkartasuna da hori, eman ta jasota eman baldagoen erragori. Hori da, politena jasoz eta politena emanez, koloretako mundua ari gara sortzen. Gora, ostadarra! Eta bizi datza! Bizi!